gaur ere greba eguna dugu. Gaur ere borroka eguna dugu Gipuzkoako helduen egoitzetan. Gaur ere hemen gaude kalian aldarrekatzeko eta salatzeko hitzarmen duin bat behar dugula. Lan baldintzak duinak behar dugula eta egoliarrentzako bizi kalitate duina behar dugula. Baina gaur ere gaude salatzeko, gaur ez gaudela kalian egon behar garen guztixak. Helduen egoitzetako langileak euren lan zentroetan daure itzita. Zerakizuten bezala, oinguan ere zerbitzu minimoak 100%-ak izan die. Horrek zer esan nahi dau. Alde batetik, pandemia erabiltzen dutela aitzaki gisa, langileen greba itxeko dakaben eskubidea urratzeko. Eta beste aldetik oso garbi lagatzen du, zerbitzu minimoetan ez darela bakarrik greba egunetan, baizik eta egunero, urte guztia dare zerbitzu minimoetan. Eta hori behin eta berriro salatuko dugu. Eta beste aldetik ere, esan behar dugu, ari direla esaten, laster normaltasun egoera baten egongo garela. Normaltasun egoera emango da, helduen egoitzetako langileak kalean daudenean bere hitzarmen alde borrokan. Normaltasuna egongo da, helduen egoitzetako langileek lortzen dabenean bere hitzarmena. Orduan etorriko da normaltasuna. Eta esan nahi diogu ere Markel Olan hori atzo esan zuela berriro ez duela bere burua aurkeztuko. Etzeko lanak egin da lagatzeko, jun baino lehen hau. Hau da, behartzia patronalei gurekin esertzeko, zenirekin ere esertzeko eta danon artian lortzeko hitzarmen duin bat langileentzako.